Naiz irratian, bigarren kafea. Entzule maiteok, ongi etorriak zinemaren festara. Igo volumena eta itzali mugikorrak. Ni gaur kafe alde batera utzi eta krispetak prestatu ditut. Izan ere gaur, 7. arte izango dugu protagonista. Zinemarekin erlazionatutako efemeride asko dauzkagu gaurkoan. Bai, hasiko nahiz kontatzen. Epa. Bino, ze izan da hoi? Nik uste zoz mendi bat jo dugula. Gaur ez da apirilak 14 izango? Ez, baino martxoako 23 bai. Eta gaurko egunez, 1988an, Titanic pelikulak 11 Oscar sari jaso zituen. Ordura arte, soilik Ben-Hur pelikulak lortu zituen hainbeste sari. Gerora, Eraztunaren Jauna erregaren itzulera filmak ere 11 lortu zituen. Beraz, 3 film horiek daukate errekorra. James Cameronek zuzendu zuen filma, Titanic itsasontziaren urperatzean oinarrituta. 1987an estreinatu zuten, eta oraindik eztabaidak sortzen ditu. Zuek zer uste duzue? Bazegoen lekua jakentzako taularen gainean? Nik uste dut baietz. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance. Bakizue zein den James Cameronen film gogokoentariko bat? 2009ko Das Waste Band edo euskeraz zinta txuria. Gaur bertan ikusi daitekena Nafarroako filmotekan. Gaur? Ui, ze kasualidadea. Ez pentsa, ze gaur Das Waste Band filmaren zuzendariaren urtebetetze eguna baita. Saio honetan hainbestetan aipatu duzuen Michael Haneke da? Venga, esan azute. Bai, ez? Baina Haneke. Michael uste ez baina Haneke bai. Michel, nola da? Nik Michael Haneke beti. Bai, Michael? Janeke austriar Barkatu. alasai. Aizue, garaziri horrelakorik ez. Ez garazirez goiuriri egin nahi nion jarri den nazka aurpegiagatik, baina... Osea, begiratu batekin, wow. Segi, garazi. Orain bai. Janeke austriar zinema zuzendari eta gidoigilea da. Bere estilo goibel, aztoragarri eta kezkagarriagatik ezaguna. Bere filmek askotan gizarte modernoaren arazoa jorratzen dituzte. Eztabaida sortzen duen arren azken hamarkadetako zuzendari onena da askorentzat. Esan bezala, James Cameron zuzendariak ere asko miresten du. Eta honela definitu zuen Haneke duela urte batzuk. Oso gizon azkarra eta argia da, zirujau batek bisturi erabiltzen duen bezain zehatz erabiltzen du Hanekek bere kamara. Bere filmak ainonak dira ikustean tentel sentitzen naizela. Eta berari esker daukagu Oscar bakarra 2012an Amour filma egin zuen eta nazioarteko film onenaren Oscar saria, Canneseko Urrezko Palma eta Urrezko Gabon Globoetako nazioarteko film onenaren sariak jaso zituen. Bino, nik dakidala, Haneke ez da euskalduna, ez? Ez da. Ta nola iritsi da Oskarra Euskal Herrira? Ui, Amour pelikulako protagonistetako bat Ramon Agirre Donostiarra delako. Beida, nire gizona egin zuen. Goinkalen. Ai, ama. Bai. Ui. Ai, ama. Bai. Ba, Gora Ramon eta Zoriona Janeke. Hori da.
nazioarteko Oscar saria aipatu duzu, eta kondairak dio sari hori Rashomon pelikulari esker sortu zutela. Oscar sariak 1929an sortu zituzten, baina 1950 inguruan hasi ziren nazioarteko Oscar saria banatzen. Badirudi akademiako kidei Rashomon pelikula asko gustatu zitzaiela eta hitzaki bat behar zutela film hori saritzeko. Eta filma nola ez Akira Kurosawa handiarena da. Gaurko egunez jaio zen Kurosawa Tokion 1910 benetako samuraien oinordekoa. Kurosawak zinemarekin zuen harreman profesionala 1918an hasi zuen estudio handi batek antolatutako zuzendari ikastaro batean. Eta 1953an bere lehen filma egin zuen Sugata Sanshiro, arrakasta handia lortu zuen propaganda filma. Guztira 30 pelikula egin zituen. Eta gurera gerturatuz, gaurko egunez jaio zen Tomas Bidegain, zuberotar jatorriko zinema gidoilari, ekoizle eta zuzendaria. 2010an, Profeta bat, 2009ko filmaren gidoia idazteagatik, jatorrizko gidoi onenaren Cesar saria jaso zuen. Eta 2013an, De Guil de To, erdoil eta ezurrezko 2012an, filmarengatik egokitzapen onenaren Cesar saria. Ula. Eta Eneko Lasagasti Donostiarra ere gaurko egunez jaio zen, aktorea, ekoizlea, zinema zuzendaria, irakaslea eta idazlea da. Baina dena ez da zinema izango, musika pixkat erentzun beharko dugu gaur ezta. Gaurko egunez hil zen Pio Leiva abeslari eta konposatzaile kubatarra, bereziki Son Montun estilokoa, Buenavista Social Club edo Social Club taldeko kidea izan zen bera. Eta entzungo dugu. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarín. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarín. De Alto Cedro voy para Marcané. Baina sarrera pixkat senyoro, ari da gehatzen Kurosawa, Haneke, Cameron, Leiva... Bai. Lasai Goiuri, badute femiride bat. Gaurko egunez, jaio zen Chaka Khan, Rhythm and Blues eta Funk estiloko abeslari estatu batuarra. Rufus taldearekin hasi zen, baina bakarka ere sekulako arrakasta lortu zuen. Horrela bai. Eta atzaipatu genuen bezala gaur aholkularitza saio ireki egingo dugu Dona Apeian Iznietorekin. Emozioi buruzko galdera batzuk jaso ditugu eta Donak denak erantzuten saiatuko da. Azken minututxoak dituzue zuen galderak bidaltzeko. Eta Iñaki Peña etorriko da gurera, Mendian hil, hirian hil dokumentalari buruz hitz egingo dugu berarekin. Onartu behar dugu, bigarren kafeko lankide batzuk negar batean egon ginela filma ikustean. Eta Gari Iruretagoiena arekin hitz egingo dugu. Euskadiko apnea txapelketa irabazi du asteburu hontan. Ez dakit Urazpitik ondo entzungo gaituen, baina saiatuko gara. Eta Iñaki Martiarena edo Matxin komikigilea elkarrizketatuko dugu. Klak komikia argitaratu berri du. Eta horrela azkar igaroko dira batozen 2 orduak, martxoak 23 ditu gaur, eta asteazkena da ongietorri bigarren kafera. Zuekin, Maiten Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Garazi Lasa Almandoz. Gaixo. Amaia Resende Egiloz. Kaixo. Goiuri Ezeiza Arandia eta bere marrubiak.
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Ilurbide, gaur bigarren kafeak 167 ditu, arratsaldeak 4:10 minutu, eta martxuak 23 esan da bezala. Ongitorri, gurekin bigarren kafera. Eta 11 minutu bigarren kafea asteko pres gara eta niri kafea falta zait. Beraz, maite dutekin hasiko zarete? Bai. Ni hasiko naiz. Osondo. Hola, tita kafea dauketa da. Ba, kanta hau maite dut. Ni honek aukeratu dut. Eta gustatzen zaidana da askotan, ez? Hola, sorpresaz, beste gauza batzuk entzuten ari zaren bitartean, papatekoan, ez? Horrelako abesti puska bat topatzen dezunean, eta zeo zer esaten dizu barrenean, kriston temazoa dela. Ez badago zerbait esaten dizuna, hau ona da, hau bereziki ona da. Eta gero, konturatzen zara gainera, badituela, baduela kutsu bat, Stevie Wonder, edo bestelako zu txikitan jaso dezun musika kultur horren kutsua baduela, ez? Eta orduan esaten zu, jakina, nola ez zen gustatuko, azkenean txikitatik datorkidan zerbait da, eta, ez? Hori gustatzen zait, bai. Zein durrena? Garazi. Ze ondo garazi, barrenetik atera zaizu. Ez behin, hau, atzotik handut pentsatu da. Wow! Ze atzo, nik dantzaite, eta dantza atera eta gero izer dituta, eta etxera iristen zenean ematen dezun dutxa, bero hori, nik kriston pila lasaltzea eta asko maite dut. Montero, eta pasatzen zu, bezakit, 10 minutu, esageratzen nago, baina benetan dutxa horiek diela, jazta, izer ditu dut, egin dut kirola, orain bai, pertsona berriana. Eta orain bai, presta faltzera joateko lagunekin, parranda pizkau, ez hori ezin dela egin. Amaia Arrasendegilu, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da, gaur goizean trenean entorrela pasaden gauza baten arira, segun pertsona bat, dagoela bazterketa sozialean, ez da, eta, dei bat jaso du, eta, itxura zekan, markatu, psikologoren bat, edo gizarte langileren bat zela. Maite ditut, voluntario moduan, lanbide moduan, modu telematikotan eta horrelak edozein modutan beste pertsonei laguntzen dieten pertsonak. Behaien, ezakit nola ditu. Asebetetze hori izatea beste pertsonei laguntzea. Beraz, nire maite duta gaur behaientzat. Only a fool would be falling for you. Only a fool would be falling for you. Only a fool would be falling for you. Only a fool would be falling. Your black heart can't help it. Nik maite ditut asteartetako bazkariak, maite ditut asteartetako bazkarien aurreko mokadutxoiek bideratzeko bestelakoak. Bai, maite dut, astearteak badu. Asteartea bada aste igaro izanaren ja seinalea.
Hola, optimista xamar izan da bizitzan. Wow. Aste arteak balima dira ostegun berriak, eta ostegunak larun bat berriak, eta... Ez, hori iztak izue? Horrek horrela behar du. Hori, a ver. Bai, goza zoragarria da. To have a job, to have respect, to not be viewed as a piece of meat, equal rights to set forth our own humanity. There aren't frivolous demands at all. We just want what men have had all these years. I'm a proud woman. I'm a proud woman. Eta maite ditut, gure entzulen maite dut batzuk. Zuen ahotsak ditut maite, Markok. Ba, Garazi eta Amaia agurtu egin barritu arte baterako, ezta? Bai, bueno, bere maite. Berriro! Eske beti egiten du. Uzten du, azkenerako eta Garazi ere zait. Ja, bai, baina entzun eta bagoaz, bale? Zein ez maite dut Goiuri? Zainean, banekin hau gertatuko zala. Beti, azten danitaz. Iniz ez du nahi asiran egin, da gero junite zait. Tania zen etxea pentsatzen ere maite duta nolengo ez da egin, da junite zait. Oso gaizki. Ba, oso lotuta dago nere maite dutakin. Bai? Bai, ze nere maite duta da, gaur bazkarian asmatu dugun termino bat. Ui, hainbeste hondia. Beldurre mateit pixkat. Zein. Ba, a ber, sarreran aipatu deu, gaur etorriko dala, telefono bidez hitz egingo deu Gari Irurotegoienarekin, dala apnea, Euskadiko apnea txapelduna, eta orduan, bazkarian momentu batean, ba, kontzeptu berri bat otu zaigu, dala apnea emozionala. Bai. Gari Irurotegoiena ontzan 6 minutu eta 5 segundo urazpian igandean, eta gaurin jo gonda 6 minutu eta 5 segundo bere barnean gurik oso egin gabe. Eta apnea emozionala praktikatu du, eta guaintxe berdina egin du maite duten asuntoakin. Baina maite dut apnea emozionala. Hori ez da maite dut bat, hori da puia bat. Ez, maite dut bat da. Hori da puia bat on the rocks. Puiak maite daitezke. Apnea emozionala Noiz egin dut 6 minutuko apnea emozional hori? Hain mindfulness. Hain konzentratu zinean, etzala batzen noiz izan den. Baina horregatik, noski gogoratuko banintzen nuke galdetuko, eta orduan elitzateke edo zitzateken apnea emozionalik izango. Eske hor dago apnea emozionalaren magia. Sorgin gurpila. Bai, oso ondo baina noiz egin dut. Gero esango izau. Ui... Hemen esaten dute, eatu izlariak apnean ere 6 minutuz egonen diren. Isiltasunean. Ez ez isildu. Eta badoaz Garazi eta Amaia, Goiuri nahizu behiekin june bai. Apnea emozionala egitera. Hori da puia emozionala. Baina... Maratxa itzazoe bat! Inigo jarri Goiuri beha jundalarka, kuixo, nik ez zutken du? Puteko esan diazu. Er nahi zenun, apnea emozionala egiteko. Bueno, ez. Ez zenun nahi? Ez. Politxe izango litzateke orain donari, galdetzea, ea apnea emozionala, hola. Zer dan? Edo, agian guk sortu dugu? Guk sortu dugu. Bigarren kafeko... Guk sortu dugu. Bai? Inorri hitzai hor lehenago kurritu, Eskiz azkarra gehan, Wow! Bai, gure evoluzioa ikera izaten eri da. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, haupa kaixo, aserra rasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinara esaten baduzu,
Haupa, kaixo egunon, Asier Errasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat, iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Errasti naiz irratikoa. Asier Errasti naiz irratikoa. Nik ezagutzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta Dona Pellaniz Nieto esan da bezala gurean da. Arratxaldeo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ondo altzea? Bai, primeran. Bai? Espalditzara gurera etorri, ez da egit, ondo egi. Oi, azken aldiotan asko leporatzen dio. Bai. Bueno, baino da falta montatzen diogulako. Hori horrela da. Baita zuek ere. Ze natural geratu zaio. Horia da. Beno, aurreratu dugu, olako konsultorioa egin behar genuela. Zer gertatzen da? Jaso ditugu hainbat galdera, konsulta. Bai. Eta bide batez esango diegu gure entzulei, bai bideo deiezi bideokonferentziaz edo streaming ez barkatu. Ikusten gaitu zuen hoi galderak egiteko, eta bide batez, bestelako ere, gure sare sozialen bitartez, WhatsApp bitartez, nahi duzuena. Galdetu lasai, eta Dona, daukagun denbora tartean behintzat saiatuko da erantzuten, ze badazkago batzuk, eta goiuri botako dizkizuela. Ere sekretaria. Hasiko gea, hola, zenean. Bale, pertsona batek galdetu digu. Egoera serioetan edo tristeetan, beti parrez hasten naiz. Zergatik izan daiteke? Bale, bueno, zergaitik izan daiteke, gauza asko izan daitezke hor, eta pertsona bakoitza mundu bada. Baina bai azkenean, behitu ni izan nun irakasle bat esaten zuna, bueno, pentsatzen jarraituko dula esaten berdin, ez? Parra eta negarra sortzen direla leku beretik. Azkenean askapen prozesuak dira, eta oso importantea da askatzea. Azkenean emozioak eta barruan, gorputzaren barruan bizitzen duguna energia da. Orduan, energia gorputzaren barruan metatzen da eta kontenitzen da. Orduan, urduritasunagatik triste gaudelako, ez dakigulako, edo gure gorputzak edo inkonstienteak ez dakielako barruko energia hori kudeatzen, askotan hor ez metatzearen eta hor ez kontenitzearen denbora guztia, eta hau oso osasungarria da, kanporatzen du. Bale, azkenean, beti esaten dugu emozioak energia direla, eta emozioak energia horiek eginda daude kanporatzeko, erantzun bat emateko, beti kanpora, orduan. Parraren bitartez, egiten duna pertsona honek izango da, seguraski, kanporatu energia hori, askatu, kanalizatu. Orduan oso seinale osasungarria da, edo bintzat orekatua. Vale? Izan ere bere gorputzak esaten nahi dio, nik ezin dut hau barruan mantendu eta kanporatu bardet. Nola? Parrarekin. Ze gertatzen da? Batzutan parra egitea, sozialki, esan dezakegu ez dela egokia edo, pues ez dela momentua. Orduan hor, nolabait ezi genezake energia hori parraren bitartez ez, eta beste era batera kanalizatzea ez, edo hori kontenitzea, erlaxazio batzuen bitartez hori lasaitzea, eta gero bakarri dagonean edo momentu sozial egoki batean, hori bai parraren bitartez kanporatzea. Baina, behitu pertsonalki eta profesionalki, gora goazen parra egitea, egia da, momentu batzutan, pues, ez dakit, igual konferentzia batean gaude,
eta aigea hitz egiten, pues, kantzerraz, pues igual ez da momentua. Baina agian bai. Aizu, eskene batzu da esaten, parra gehiago egingo bageno gure artean, momentu serioetan. Lehenengo hori, estres maila handia jetxiko genuke. Mundua politiagoa izango litzateke. Sozialki parrak batu egiten gaitu, elkartu egiten gaitu, eta, bueno, ni... Osea, gauzak humorez hartzearen oso aldekoa naiz, absurdoaren oso aldekoa, eta geroz eta gehiago ikusten dut asko laguntzen digula. Azkenean, momento serio horiek dira burua, gure pentsamendua razional horrek esaten diguna, hau serioa da, dona, mesedez, hemen serio mantendu. Baina bizitza, bihotzeko bizitza ez du hor seriotasuna zulertzen. Azkenean bizitza, emozioa, gorputza, bihotza, da serioa, da bizia. Eta parra, sortik handator. Beste batek esaten digu, sentimentuak erakusteko oso itxia den pertsona bat dut nere ondoan. Bere atzetik ibili behar dut sentimentu horiek kalera ditzan? A ber, guazen parra egitea pixika. Parra idezako zer gaina maitenak itzein nahizun eta moztuin. Gauza zan, bai, ni bueltatu geanen, esan barrun, baina aurrekokin lotuta zeon alegia. Hau da, komedia, ze ona dan, ze osasuntxua dan, eta zenbat alditan ere gu saiatzen geha, gizartetik ere, hori itxotzen, ez? Ontaz parrin berda eta ontaz ez, adibidez, ez? Eta zenbat aldiz hori ere, terapeutikoa dan, era kolektiboan. Hoi esan nahi nuen besterik ez, jarraitu. Oso ondo, ez hori. A ber, errepikatuko jure mesez? Emozioak, sentimentuak erakusteko oso itxia den pertsona bat dut nire ondoan. Bere atzetik ibili behar naiz, eta ea sentimentu horiek kaleratzen ditun? Bale, lehenengo, behar ez dezu, maitea ez dezu, ezer egin behar zure bizitzan. Egin behar da dezu zerbait da, zure bihotzak, eta zure gorputzak, eta zure barrena, esaten dizuna. Zerbait egin behar izatearen, baina, bueno, hori ere ez dezu egin behar. Eta beste gauza, eta oso importantea, ezin dugu inor aldatu. Osea, bizitza honetan, saiatzen garenean, beste aldatzen da gauzarik frustrantena bizitzan. Bizitzan, ze ezin da beste aldatu. Orduan, aldatu dezakegun bakarra gure bizitzan da gure burua. Bale, orduan, nahi badugu zerbait aldatu, aldatzen dugu gure pertzepzioa, gure ikuspuntua, adibidez egoera hori bizitzeko ditugun emozioak edo zailtasuna edo dena delakoa. Orduan, berak zailtasunak ditula emozioak konpartitzeko, ez? Nik hor galdetuko nioke galdetzen duen pertsonari. Baina zure lagunak nahi du hori landu, nahi du erraztasuna izan, nahi du zabaldu, nahi du emozioekin konektatuta horiek konpartitu, ze ez badu nahi, jazta, ez da ezer gertatzen, egia da, igual zure ikuspuntutik, pentsatzen dezula, hobeto etorriko litzaioke zabaltzen baldin bada, konektatzen baldin badu bere emozioekin, eta konpartitzen baldin baditu. Baina esk ez dakigu besteari, zer dagokion hobeto eta ze etorriko zaion hobeto bere bizitzan. Gure ikuspuntutatik, gure begiradatik, bueno, horiek askotan proiekzioak dira, eta hortaz ere hitz egin dugu, ez? Zegero, forzatzen dugunean pertsona bat irekitzea adibidez, gauza asko gertatu daitezke, baina igual hor zabaltzen da zerbait zeinak ez gaude prest jasotzeko, eta hori, konduzibili bargea horrekin orduan lehenengo gauza. Behar, ez dezu ezer egin behar, bale? Osea, konektatu zure buruarekin eta horrekin joan, ez? Barruko desira hoiekin, honekin lotuta bestea ezin dugu aldatu, bai, hori ezinezkoa da, eta bai aldigu lagundu, baina horretarako galdetu behar diogu. Zu zabaldu nahi zu zure emozioa konpartitu nahi dituzu? Bai, bale, orduan bai laguntzen diogu. Ez? Bai, hasta. Eta hor, bai gure jan behar dugu ez hori, ez? Ilargi kurentzuleak esaten digu, agian forzatuz gehiago izten da. Agian, izan daiteke edo agian estanda egiten du, eta orduan ateratzen du bere, ez dakit, barruan dakan guztia, eta igual hori onura gerrea da, agian ez. Osea, hor gauza asko gertatu daitezke, baino bai, bueno, pues kontatzen dezutenarekin, edo galdera horrekin nire itortzen zaizkit, bueno, pues, aipamen hauek egiteko, ez? Importantea da, bakoitza bere tokia hartzea bizitzan. Eta gero, badago baita kontzeptu bat izena dula, deitzen zaiola, bueno, indarkeria psikologikoa, eta dan, bueno, nik bere garaian ikusi nun,
Eta esan nahi zuen, norbaitek ematen dizunen informazioa eta agian zu haindik ez zaudela pres jasotzeko, ez? Hau da, beste agian konturatu da zuk zerbait behar duzula, baino zu agian, ez? Eta besteak etortzen bazaizu, bortizkeria jasan dezakezu guzti hori ere, bai, ez da? Bai, izan daiteke nolabait, ez dakit, aur txiki bati eskatzen diogunean, ez dakit, 3 urteko aur bati, biderkaketak egiteko. Pues ez baldin badago prest, hori sekulako mingarria izan daiteke, pues olako zerbait bai da, ez? Nolabait, ostras, ez dago prest, eta badago jendea nahi duna, baino ez dagona prest ere bai, eta hori askotan gertatzen da. Kontsultara dator jendea batzutan, nahia bai, baino gero zailtasun handiak, hori landu daiteke ere bai, noski. Azkenean nahiak asko egiten dulako, ez? Motivazio horrek. Baina, bueno, dena daka bere pausoak, eta bai, bueno, kasu hontan, ez, galdera horretan nik argi ikusten dut, berari galdetu, eta nahi baldin badu, hor bai. Eta ez badu nahi, hor ja, zure tokian mantendu, eta hor kolokatu, nina dut horrelako pertsona batekin egon, edo nola egon nahi dut, honeaino. Porque batzutan zabaldu egiten geha, ondokoa ez da zabaltzen, eta hor frustatu egiten geha. Jo, ni erakutsi dizut, ni naizen guztia, eta zu erakusten diazu, nere begietatik, pues, 1,5, eta hor ez nago gustora, hor harremanean, bai, jarri bergea gustora gauden tokian. Jarraituko dugu, galdera gehiagorekin. Pertsona batek esan digu, 2020 urtea, pandemiaren urtea, oso urte ona izan da niretzako, baina ez beste guztientzako, eta errudun sentitzen naiz. Zer egin dezaket? Asko gustatzen zait hau, ze oso gutxi hitz egiten dauntaz, ez, orokorrean, gizartearen zat, bueno, ez dakit, gero mendik urte bat dutara agian ez dugu hau esaten, baina igual gizarteari ondo torri zaio hau, bueno, horretzikot. Cuidado! Aukera bat behintzet, iriki da. Bueno, zer gauzak aldatzen nahi dira, ez dakigu gauza, aldaketek, bira asko dituzte. Baina, bueno, aldaketa bat dago. Atzo irakurri nuen komiki bat, eta jartzen Jesus, ze gogo dauzketen, neri buruz ikasi dudan guztia, azteko. Ona da hori. Ostras, ezin da, Lagun batekin, hortaz parre egiten genuen ere bai, esaten zian bera, jodona, ia sartu geha mundu hontan, eta ezin da, errua bota bestei, ezin geha biktimizatu, porque kontuatzen geha, orduan ja dena da, responsabilitatea. Zaten, bai, batzutan oso nekagarria da, baino, ze ederra. Ardura hori hartzea, eta bakoitza bere bizitzaren jabe izatea, ni usteet oso onuragarria dela pertsonentzako, eta gizartearentzako ere bai. Orduan, oso gutxi hitz egiten da hontaz, orokorrean, nire inguruan behintzat, jendea oso gaizki pasadulako, eta, gutxi gora bera badagola sentimendu hori, ez? Orduan, batzuentzako onuragarria izan da, edo balantzea egin da, esaten du, behitu, ez eta inbeste galdu, eta erabazi dudana, gustoko dut, ez? Orduan, hor, behitu errua dator burutik berriz ere, dator gure ego horretatik, nolabait pentsatzen dugulako, gure buruak pentsatzen duelako, badagola gauzak ondo egiteko era bat. Ez? Gauzak nola dira, nola daude ondo egin da? Era bakarra, ez da? X moduan. Hori da gure burua. Bai? Orduan, hortikan ateatzen dena, sartu daiteke erruaren poltsa horretan. Orduan, hor, importantea da, esatea nolabait, hori ez dela existitzen, gauzak egiteko, bizitzeko, sentitzeko milaka era daude, segun pertsona, eta segun pertsona nola altxatzen den. Orduan, zure barruak esaten dizun hori da zure egia, eta hori da balio izuna. Eta bakoitza daka berea, eta zure ondokoarentzako izan baldin bada, urten azkagarria eta mingarria eta oso gogorra hori da bere egia, eta errespeta dezagun, eta zain dezagun pertsona hori, eta balora dezagun, eta zure buruarekin berdina egin. Errespetatu, entzun, zaindu eta baloratu. Ume edo gazten emozioak identifikatzeko zailtasunak dauzkat, gutxi gara bera 8 eta 14 urte bitarten dituztenean. Ez dakit, igual irakaslea da, edo begiralea da. Eta nahiko du erraztasuna eduki pentsatzen dut. Nahi du Biblia. Nahi du soluzioa. Zailtasunak ditut, bale.
Ez, bueno, eskerrik asko zuen galdera guztiengatik, ez? Falta zaitor zer nahi du ni askotan, eta kontsultan asko, ez? Bakoitza kontatzen dit bere egoera, eta esatet baleta zer nahi dezun. Importantea da, niretzako jakitea zer nahi duen pertsona, porque bestela nik egin dezaket nire ideia eta ez kointzitu. Orduan, besteen emozioak ezagutzeko, nire formakuntzetan eta nire bizitzan, bai profesionalen eta pertsonalean, hori lantzen dugu norberatik. Ezin dugu bakarrik proiektatu besteengan, bai? Ikasiko dut nola jakin edo nola konturatu edo nola ezagutu besteen emozioak. Hortik, abiapuntu horretatik ez da existitzen, edo existitzen baldin bada, niretzako ez da benetakoa, edo ez da juten emozioen errora. Eta orduan hor utxune asko sortzen dira. Orduan emozioak ezagutzeko nik proposatuko nioke pertsona honi konektatzea bere buruarekin, bere emozionalidadearekin eta hortik nastea. Hori landuta duenean ikusiko du nola besteengan hori ikusten dijoan. Ze azkenean gu ikusten dugu bizitzan, ez bizitza nolakoa den, baizik eta nolakoa gean, gu orduan, pertsona horrek baldimada kalandua, bere buruarengan, emozioak identifikatu, onartu, zaindu, kudeatu, eta prozesu guzti hori, hori egingo du besteekin errez. Bai, nik uste komunikazio intrapertsonala beti ere lehena dago, interpertsonala baino, ez da? Orduan besteekin nola komunikatuko zara ondo, zure burua ulertzen ez baduzu, alegia. Hori da, eta izan daiteke, 8 urterate, artera arte, aurrak direnez pixkat emozionalagoak esango genuke, edo, inkonstientean daudenez oraindikan, emozio horiekin bizi dira, ez dakit, esango nuke, zintzoago bezala gero jazten geha, gure trampak egiten, eta orduan hor ikusten da errez, nola daude nazkatuta, orain gorrotua sentitzen duenekiko, orain amorrotuta dago, errexago edo ikus daiteke. Gero ja, 8 urtetatik aurrera, hasten garen ez trampitak egiten, eta ez nago aserre, eta olako gauzak egiten, hor zailtasunak sor daitezke. Hombre, hor ere komunikazio ez berbala, ez? Eran nahi dut, 8 urtekin, naiz 40ekin, naiz 60ekin, ikusten denok ordurako 8 urterekin hartu ditugula, ez? Joerak, eta badakigun nola erabili hori, ze azkenen imitazioz ikasten dugu. Beraz, ezin zara ulertu, norbaitekin, begiratu zazu, begiratu eta hartu denbora, ez? Pertsona hori begiratzeko, entzuteko, askotan ez dugu denbora hori hartzen. Ez, baina denbora hori ez dugu hartzen, ez dugulako hartzen gurekin. Ze gure buruari trampa asko egiten dizkiogu, baina asko, ni batzutan, Oskarrak ematen dizkio nire burua esaten. Dona, gaur, sinistu ez zure gezurra, goizetik, gauera arte, txalo bero da zuretzako. Ze egia da, trampa asko egiten dizkiogu. Ez? Orain aserrenago ez dakiz zergatik, eta gero juten zea barrura ez dezu, madre mia, hemen tristuraz jotanago, edo ez dakiz zer gertatzen zait. Eta orduan, ez da ezer txarra hori baizik, eta dia defentsa mekanismoak, orduan, hor, berriz ere gure burua ezagutzen baldin badugu, bakoitzan horberarena errexago egingo dugu besteengan, eta ikusiko dugu esango, madre mia, zuere bai Oskar bat jasotzeko azea, bantxe bertan. Baina hori, hasi norberatik, ez nahi izan bakarrik besteengan proiektatu, baizik eta zure buruarekin hasi, eta gero besteak etorriko ja. Beste entzule batek dio, emozio bat, eta ez digu zazen zein emozio, emozio bat aspaldi sentitu ez dudala konturatu naiz. Normala da? Normala, guazen normala hitza pixkat petatzea, eta hitz egitea beste termino batzuekin. Ni beti esaten dut, ni bakizue lau emozio basikoekin egiten dudala lan, ez? Amorrua, tristura, beldurra eta poza. Orduan, nik esaten dut beti bakoitza dakagula horietako emozio bat ataskatu egiten zaiguna. Nerea izan da urte askotan, haserrea eta bada oraindikan. Kostatzen zai bizitzea, eta ni pasa ditut urte pilo bat, nik esango nuke 8 urtetatik 20 gutxira, hori reprimitzen. Ni esaten niz, nahiz aserretzen. Paz y amor, claro, paz y amor, gero nekan hor aserre bat sartuta armario batean, irekin unean amatxo maitia. Orduan, normala gertatzen da, zergatik egiten ditugulako berriz ere defentsa mekanismo hoiengatik reprimitzen goaz emozioak. Orduan, ez da ez dezula sentitzen, baizik eta sentitzerakoan zure inkonsienteak gorde egiten du, mugatu egiten du, reprimitu egiten du. Orduan, hor dago, nun baiten dago.
Orduan, nik proposatuko nioke pertsona honi, hau jakinda, bai, ez duzula sentitzen, baizik eta sentitu eta reprimitu egiten dezula, ez dakiz emozio den, imaginatu, amorrua dela, edo beldurra, edo tristura, pentsatu bizitzako ze momentuetan zu ahalko zenuke hori bizi, eta berze gertatzen aidan hor barruan, esaten, bitu, nik uste honengatik amorroa baldin bada, amorratua egon barko nintzakela, edo behintzat pixka bat. Eta jun hori baimena ematen nola bait, ez? Inkonstienteki zure emozioak behar du baimena, oraintxe bertan ez daka. Orduan hori, aber ze gertatzen da. Baimenarena oso interesgarria da. Ze askotan errudun sentitzen gara, eta horregatik ez diogu gure buruari baimen hori ematen, ez da? Nola eman diezaiokegu gure buruari baimen hori? Horrela esaten, dona baimena dezu aserregoteko. Hori goizero, edo gauero, edo gogoratzen zaren ero. Adibidez. Ozen esan da, esan nahi. Bueno, edo barrutik. Edo ni naiz oso fana, frigorifikoan, edo ispilu, eneske frigorifoko asko irekitzen dut, egunean zehar, orduan asko juten naiz frigorifikora, edo ispiluaren aurrean, edo frigorifikoan, edo paretan, edo mobileako salba pantaiasean, nahi zuen tokian, esaldia jarri, bale? Horrela inkonstienteki irakurriko duzu, eta azkenean, emozioa reprimitzen da baimena ez dagolako, eta baimena ez dago, badagolako sinismen bat, esaten duna, zu ezin dezu hau sentitu, ez daki zer gaitik. Eta txikitatik datorkiguna, akaso bere momentuan, hazi gaituztelako horrela, hori esanez, edo beste batzutan komentatu izan dugu moduan, ze pertsona alaia, eta esatezu, karo, ni alaia naiz, ezin naiz asarratu, alaitasunean bizi behar dut nire 24 orduak, ez? Eta gero hori frustrazioa da. Bai, hori kontsultan asko ikusten da, kontsultan eta formakuntzetan asko ikusten den zerbait da. Vale? Azkenean, ataskatzen zaizkigu emozio horiek, eta hor badaude sinismen batzuk, orduan, nolabait aurrekin eta nerabeekin gurasoen baimenarekin lan egiten dugu, vale? Oso importantea da, vale? Eta ja pertsonalduekin beraien buruaren baimenarekin. Vale? Baimena behar dute emozioak. Azkenean emozioak daude gure zerbitzuan. Guretzako daude, eta orduan guk esaten deguna egingo dute. Orduan, zer gertatzen da, inkonstientekin mezu asko daudela hor. Eta horiek landu daitezke, konstienteki beste mezu batzuk jartzen baldin baditugu. Eta hori ere bai, baimenak suposatzen du aurretik erabaki bat egon dela. Askotan emozioak iruditzen zaigu atera egiten direla horrela, era irrazional batean, ez? Eta ez nik ezin ditut kontrolatu. Baina aldiz, aurrera heltzen zoatzen inean, konturatzen zara ez, entrenatu behar dituzula zure pentsamenduak, zure emozioak, eta kontrolatu, ez? Ez kontrol, gestionatu, kudeatu hori, ez kontrol txar baten moduan, baizik eta, kudeatu, ez horrela utzi. Ez egiten dira, horregatik proiektua badu ere bai, izen hori, importantea da, ez azkenean dena entrenatzen goaz edo kudeatzen goaz, baina emozioak pentsatzen dugu, behaiek bakarrik egin behar dutela, ez guk erakutsi behar diegu, zer eta nola. Jende askorekin nagonean, ez dakit nola jokatu. Eta hori, bota digu. Jende asko hori pasatzen zaio hori. Vale. Jende askori pasatzen zaio, jende askorekin. Bai, jende askori pasatzen zaio. Meta jendefobia. Metagorafobia. Baina hemen ez dago galderarik, Ja. Kontatu digu, eta... Bueno, horrek lagunduko zion, pentsatzen dut. Baitu, nahi ateatzen zait hemen berriz ere aipatzea ez dagola erabat gauzak egiteko. Ez dagola ondo, ez dagola gaizki, gogazen hori gogoratzea, egunero, mesedez. Konektatu zure buruarekin, hor ni deskonexio bat dagoela, esango nuke, deskonexio emozionala, bai, gorputzekoa, eta konexio burukoa. Orduan nola buruak kontrolatu nahi dun dena, eta buruak pentsatzen du, badagola, lehen esan dudan bezala, era bat gauzak egiteko, eta era egokia, buruak pentsatzen du dagola, era egokia, eta era ez egokia. Orduan bat dago ondo, bestea gaizki, bat bai, bestea ez. Orduan, zer nahi dugu inkonstienteki denok? Baiezkoan sartu, denok nahi dugu ondo egin, egokia, bai, eta hori guztia maitatuak izan, onartuak izan, marabilla. Importantea da hori nahi izatea. Baina hori gezurra da, bale? Gure buruak sinesten duen hori ez da egia, ez dago gauzak ondo egiteko era bakar bat. Nola egiten ditugu gauzak ondo? Edo nola da egokia bakoitza bere barruarekin konektatzen dunean eta horrekin koherentea denean. Hau da, pentsatu, sentitu eta egiten duena batera dijoaztenean. Ze gutxitan ematen den hori. Bai. Bueno, batzutan nik esango nuke pentsatzen duguna baino gehiago.
Bale, baina pasatzen da oso gainetik, bueno, edo hori pentsatu nahi dut, igual oso optimista naiz. Ni hola pentsatzen nuen lehenago, baina ni ere ate bat ireki nuen, eta hor atera zan. Bestelako bai, iritzia. Bai. Baina, ze politia dan ezautzen dezunen pertsona bat eta nabaritzen zaion, oso konektatuta daola bere emozioekin eta bere nortasunarekin eta bere izaerarekin eta ez tituluak gauzak egingo ez badatoz bat. Bai, joeraz. Bere senarekin edo. Benetako batzuan jenderi nabaritzen zaio, hoi. Bai. Wow, zagit autentikoa edo, baina ze. Hori importantea da ere, bai, gurea aurrera eramatearen bestea esapaltzea, bale? Porque batzutan sartzen gara modo ez ni nerea, eta ez da muga horretara pasatzea, ez da mugetan bizitzea baizik eta oreka hori lortzea. Orduan, nik pertsona honek kontatzen digunaren arira hori etortzen zaite esatea, ez dago gauzak ondo egiteko era bakarra. Gauzak ondo egongo dira, zure barruarekin konektatzen dezunean, eta horrekin koherentea zarenean. Orduan, barruraka egin, konektatu, aber zer nadezun, aber zer desio dezun, aber zer egin, nola, eta jasta. Eta aurrera. Eta onartu, agian aurkituko dezula zerbait, lehenago uste zenuen hori, nahi zenuen hori, ez dezula nahi alegia, eta kontrako bideare, bai. Hor dagoena, da zure esentzia. Eta maitasun guztiarekin onartu, berriz ere, nola ez dago ondo edo gaizki, da zuzarena, ba listo, ez? Eta ziur nago, jendeak maiteko zaitula horrela zarenean, edo erabaki hoiek hartzen dituzunean, noski baiet. Ba, egingo dugu aurrerago beste aholkularitza saio irekia. Askorako ematen dute, Askorako ematen dute. Gai bakoitzetik agertzen dira hor kimutxoak eta... Gozatzen ari zara, Dona? Nabaritzen zaizu. Eske pasioa da nerea, Ze ondo. Ba, Dona Peñan iznito pasiorik gabe agurtu behar dugu, edo behintzat penarekin, pasioarekin baino penarekin. Baina, egingo dugu itzordua, laizter? Hori da, perilean bueltatuko naiz. Hori da, hor badauzkago horaz esantua dela, eta estela, eta baina, bueno, egingo dugu Donarekin itzordu berria. Ba, mila esker, Dona. Zuei, placer bat, eta entzulei ere bai, zabaltzeagatik, eta behaien, barruko interes horiek eta zalantza, konpartitzeagatik, hori asko eskertzei. Gure aspaldiko entzule batek, Nekane Alzelai jarri du, ongi etorri, Dona, faltan somatu zaituenaren seinale. Ba, ongi etorri, eta gur. Aio, Dona. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Kaixo, ni Olat Salvador naiz eta hau aldizka aurkeztera nator. Gustatuko litzaidake zuekin konpartitzea gelditu hor kanta, Idoia Sormendik bertan parte hartu duena eta Anela Bakaren hitzetatik abiatu zena. Kariño handi hartu diodan kanta bat delako eta bueno, batzean mezu interesgarri batzuk gordetzen dituela esango nukelako. Gotorleku bat dut bizkarrean
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Heriotzak aurpegi asko dituela esan ohi da, baina azkenean denok ikusiko dizkiogu begi berberak. Bere aurrean denak berdinak bihurtzen garela diote, jaiotzeko momentuaren antzera akaso. Baina ez da gauza bera, zure azken momentuak minez josita badaude, edo pakean ematen badituzu. Ez litzateke gauza bera izango etxean zure familiaz inguratuta agur esatea, edo ospital bateko bakardade hotzean zure azken asperenarekin zure eta baden hotxa desagertzea. Heriotzarekin dugun harremana, bizitzarekin duguna islatzen du. Biak baitira, zirkuluari buelta eman eta elkar musukatzen duten bi muturrak. Gizartea batzuetan naturaltasunez bizi dena, besteetan beldurrez bizi daiteke. Kulturalea ere badelako heriotzarekin dugun erlazioa. Erlijioek erantzuna eman nahi izan diote gizakiontzat enigma handi bat denari, batzuentzat lagungarri dena, baina beste batzuentzat aldiz, kontsolamendu ez eraginkorra. Bizitzari eusteko eta esanahia emateko ahaleginetan batzuk mendia hartu dute gotorleku eta bertara joaten dira euren miresmena azaltzeko asmoz. Baina hortxe aurkitu dute naturaren besarkada luzea eta egun ez daude gure artean. Honen inguruan hausnartzeko, Mendian hil, hirian hil dokumentala plazaratu du Iñaki Peña Bandresek, isilpean mantendu edo xuxurlatzen den hori ahobiziz esateko beharrarekin. Heriotzarekiko dugun gorbizikeriari toki egiteko. Memoriaren eta esperantzaren inguruan solasteko. Behar dugunaz altu eta ozen hitz egiteko. Iñaki Peña Bandres osakidetzan lan egiten duen medikoa dugu, barne medikuntzan, etxeko ospitaleratzean eta zainketa aringarrietan aditua. Gaur gurera bertaratu da bere trilogiaren azkeneko lana aurkeztera, Mendian hil, hirian hil. Egun zineetan ikusi dezakezuena. Arratsaldeon Iñaki, ongi etorri. Baita zure. Trilogia baten bukaera da Mendian hil, hirian hil. Noiz hasten da heriotzaren, doluaren eta esperantzaren inguruan diharduen 3 ataleko bide hau, eta zeri eutsi nahien jaiotzen da, ze badakit txikitatik barnean dakarkizun zerbaiten bila zabiltzala, ezta? Bai nire ibilbide pertsonalean heriotza beti egonda presente eta ni horren kontziente izan naiz. Ni beti goratuko naiz, 4-5 urtekin, gutxiago igual, konturatzea gure lehengusua umez urtza zala. Eta bere aita hil zala istripu baten. Eta gure etxian, horreri guztiari buruz, egiten zan berba naturaltasunez. Ez ziguten eskutatu, detalle askori gabe igual, baina, nahiko informazioa, ez? Eta, klaro, horrekin jaztea, niretzako izan zen, gero goratzen naiz aitonataz, amaren aldetik nitxikean nintzen nian hiltzala, eta goratzen naiz bere gorpuaz, eta uniformez jantzita, bera militarra zan, eta goratzen naiz ospitale militar baten zegoela, eta irudi hori dekot, eta gero 12 urtekin eukin itxun pare bat urte, nire adineko bi hil zirela istripuengatik, bat bizi izan 13. solairu baten, eta festa bat egin eban beretxian, eta, ziurrazki moskortuta edo, amildu zen. Eta zen gure saskibaloi laguna, gure horrelako gauzak, eta 3. bat gure portalian, pistola batekin jolasten, eta igo gailuan eta hil zen, bere nobiakin zegoela, eta, sakatu ez dagoela kargauta, ez dakiz zer. Horrelako gauzak 12 urtekin, eta gero ja hasi naiz medikuntza ikasten,
Eta 18 urtekin 19ekin gure amatxi aitaren aldetik hiltzan. Alzheimerrekin, oso goxo, oso pakean. Eta garai hartan gure izeba, erizaina dena, ibili izan formakuntza bat egiten du hori buruz. Eta egiten ustan berba horreri buruz, eta nik eneban oso ondo ulertzen zer zan hori. Naiz eta, prozesu, batzuk pasatu nituen, baina hitz horrekin eta definizio horren barruan, eta niretzako zen misterio punto bat, ez? Benetan, zelan egiten zen, nola ateratzen zinean aurrera, nik suposatzen dut, horren aurretik, nik egin ebala nire moduan, eta asko lagundu uztan, esan bezala, etxean jorratzen zala naturaltasunez. Gube bai, klaro, hiru seme alaba gara, baina laugarrena izena zeukan eta dena, Josu. Eta bere zain geunden, eta jaiotzean hil zan. Zilborrestiakin eta hori guztia gure ama kontatu uzkun, klaro. Etxean geunden itxaroten, eta bera bueltatu zan bakarrik, eta nun dago Josu, ez? Eta orduan, ja karreratik aurrera, ja eukitzen dituzu bestelako esperientzia gero pazientekin, poliki jardurak hartzen, eta urteak pasatu ziren, ja zainketa paliatibotan ja dedikatzen nintzen, eta bete-betian, eta gure aita 2007an hil zan, minbizi batekin etxean, oso eriotza ona eukizuen, aitak, oso eriotza ona. Danok egun ginen hor etxean, eta baina izan zen, 74 urtekin niretzako izan zen, kontatu ditudan guztien artean, markatu ninduna edo, eta holako baten, 2012an, amari diagnostikatu zioten beste minbizi bat, motelagoa eta, bizi ahal izan zen aita baino luzeago, eta kontestu horretan, krisialdi horretan berriro hasten ginela eta onkologoekin eta hori guztia, piztu zen aulki hutsak egiteko asmoa, hasi nintzen pentsatzen ze pertsonak sartuko zirean, protagonista moduan, eta buru belarri sartu nintzen. Aulki hutsak da lehenbiziko trilogia honen lehenbiziko dokumentala izango litzateke. Hori da. Baina bakoitzak badu esan nahi konkretu bat atzean, ez? Esan nahi dut, aulki hutsak hor daude, bigarrenak indarkeriarekin eta eriotza eta indarkeria du, ez? Izpide, eta hirugarren aldiz, mendia eta hirian nola hil eta zein da, nolako bide egin duzu azkeneko honetara iristeko? Nolabait aulki hutsaken egin gendu nahiko lan kompletua, ez? Eta jorratu genitun bide bat baino gehiago, ez? Minbiziakin, Alzheimerrakin, suizidioa, dolu perinatala, eta gero, beste dolu horiek Alzheimerrakin lotuta dauzanak esate baterako, edo gaixotasun neurodegeneratiboekin edo beste batzukin, beste dolu horiek, ez? Airiotza baino lehen gertatzen direnak, ez? Fakultateak galtzen joten zaren bitartean, ez? Orduan, bastante kompleto atera zen, baina, klaro, utxune batzuk zeuden, asmoa euki gendun zertxala bat emoteko hemen gertatu danari buruz indarkerian inguruan, baina konturatu ginen, horrek betetze bala lan bakar bat, ez? Eta etzan sartu gaia, eta denborakin, 4 urte eta gero, sortu zan aukera oneri buruz hitz egiteko. Eta gure entzuleek, ezagun egingo zaie pelikula honen izena, Mendian hil irian hil, zegoen dela hilabete batzuk, aritu ginen honen inguruan, BBK Mendi Film Festivala iburu hitz egin genuenean. Bertan, euskarazko film honenaren saria jaso duzu, Ze muzkoa izan zen sari hori jasotzea edo ze esan nahi du horrek zuentzako? Ja bakarrik Mendi Filmen egotia izan zen, lehengo sari potoloa, ez? Gero etorri izan bestia, eta, klaro, da nolabait, ez, sendotzia, ez, apur bat,
baina ja bakarrik filtroa pasatu izana eta urmugaren kontra, urmugarekin lehiatzia eta beste batzukin eta, oso posgarria eta gainera guk beti esaten dugu, hasi ginela 8.000 batekin, osea, ez ginen hasi hemen usturrekin edo eta claro, horrek deukon onakin eta txarrakin, ez? Baina, izan zen hastia sekulako bultzada batekin eta, Euskalduna jauregian eta hainbeste jendeakin eta bai, oso polita izan zen. Horrek badu beste sario irakurketa bat eta da Euskal produkzioen maila, ez? Hor aipatu duzur muga baziren hainbat izenburu, hainbat proiektu, Iñaki, eta zuena noski, markatzen zutenak, ez? Euskal mendi filmgintzaren, mendi zinemagintzaren mailak gora egin duela, eta ziurrenik alaxe da, apostu bat eginda, egonda publiko bat atzean, egonda lehiaketa bat maila handienean Euskal Herritik edatzen, eta horrek bere fruituak eman ditu, ez? Bai, zoragarria da. Osa, egia esan guretzako jabakarrik egotia olako ekoizpenak eta da pasada bat, baina gainera konturatzen baldin mazari azkeneko 15 urte hauetan edo pixka bat gehiago ekoizpena goruntza datorrez eta badagoz gero eta gauza politxagoak eta registro bariatuagoekin, ez? Osa, gero eta hori publiko moduan nire kasuan behintzat eta nik uste dut jende askoren kasuan zoragarria da. Zinemagile gazteak ikusi dirazken urtetan, hortxe sortu diren bekak ere, eta diru laguntzak euren zinemagintza sustatzeko, eta hortik beste genero batzuetara heltzeko. Baina, tira, galdetu behar genizun Mendian hil, Irian hil dokumentalaren protagonisten aukeraketaren inguruan, oraintxari gara horietako batzuk ikusten, streaming bitartez, Felipe Iriarte eta Juanjo San Sebastian Mendizelak ikusi izan ditugu, Jorge Nagore kazetaria, Iñaki Ochoa de Holtzaren inguruan hitz egiten, hor badago bileketa lan bat, baina batez ere, baetze lan bat, aukeraketa lan bat, eta horrek definitzen du neurri handi batean ondoren gidoia eta filmaren kolore, ez? Bai, egin kontu olako gauza bat egin daitekela 17 modu desberdinez, ez? Eta guk eduki dugu lagin hau, lagin humano hau, eta esate baterako Jorge Nagora aipatu duzula, izan da lelengua eta gainera badeuko historio bat atzian dala 2018an izan zela zainketa paliatiboen kongresua Gasteizen eta kongresua hasi baino lehen egin genitun ekitaldi batzuk kaleko jendeari begira, ez? Pixka bat heriotzari buruz eta hauskortasunari buruz eta honen guztiari buruz hitz egiteko antzerkian bidez, zineforumak eta nik antolatu neban hitzaldi bat Jorge Nagorekin izan zala mediku bat elkarrizketatzen kazetari bateri, mundua alderantziz. Zeona. Baina oso polita izan zen. Eta izenburu izan zen Mendian hil, Irian hil. Itzaldi horrena. Honi eutxita, zure egunerokoan mediku gisa, eta are gehiago zainketa paliatiboetan lan egiten duzulako, heriotza aurrez aurre daukazu, egunero, momentu oro. Nola da berarekin duzun harremana, eta nola ikusten duzu baita besteek ze harreman dugun heriotzarekin? Bai, pixka bat nik uste dut esan nahi duzula, azkenean kalean gertatzen dena gero ospitaletan ikusten dela. Hori horrela da. Eta gure lan azkenean da transmititzea bildurri gabe bizitzea. Eta alik eta serenitatea mundiagoarekin bizi alizatea eta aurre egin alizatea. Eta hori lortzen duzu, zure prozesu pertsonaletik, ez? Azkenean, sinesgarritasuna eta konfiantza hori eta binkulu hori, azkenean lortzen da, benetan bestaldian dagoena, ikusten baldin baduzu benetan, aurre egiten diozula beste modu batez, ez? Osea, esporrot bat bezala, edo baizik eta argita garbi zentratzen kalitatean, ez? Igual denbora, inork ez daki zenbat denbora daukogun aurrian, sarritan galdetzen duzkue, baina kalitatean zentratu. Alik eta, sufrimendu alik eta gutxien izatea, gauzak ondo lotuta, aldan enean, eta horrela, ez? Eta, por supuesto, lagunduta, ez? Hori orain pandemiarekin eta
izan da egin dugun alegin berezi bat, eta ni horretaz oso pozik nago, igual ospitale txikietan aukera hori dugu, igual malgutasun hori eta egin ahal izan dugu, eta bueno, ni horrekin oso pozik gelditu naiz. Badakit gure referentziazko ospitaletan gazte izen eta gauzak diferenteak izan direla eta jarraitzen direla izaten. Hori esaten duzu, ospitaletik edo hortik begiratuta ez da, baina gizartean ere beste arlo batzuetan, akaso komunikabideetan, orduan eta pikin bat gehiago egiten dela esan genezake, baina oraindik badago asko egiteko, hezkuntzan ere, agian txiki-txikitatik, ez? Ondo legoke, heriotzaren inguruan lasa hitz egiteko aukera izatea, ze zure etxean komentatu duzu, zerbait naturala zela honen inguruan hitz egitea, baina ez dut uste hori ohikoa denik. Ez dakit nola ikusten duzu beste gizarteko arloiek, parte hoiek, zer egin dezakegu, zer egin dezakete honen aurrean? Alde batetik, hor dukogu ondare kultural bat, guztiz desagertu ez dana, eta ibili naizenean etxeko hospitalizazioan 4 urte ezagun nintzen, eta hori ondino hor dago, zorionez. Eta ikusten duzu baserri munduan eta ez dela guztiz galdu. Badagoz kombinazio asko, etxean, hirian, kalian oso ondo hiltzen den jendia, eta bildurri gabe, eta, kombinazio guztiak ez, baina nolabait, hori hor dago, eta dira kontu zarren elementu bat. Beti pentsatzen dugu kontu zarrak gainditu behar ditugula, eta planteatu behar ditugula gauza barriak, eta batzutan, bai. Baina beste batzutan gauza zarraskok iraune egin dabe zerbaitegatik. Eta nolabait, igual, eukitu behar ditugu, baina ez ditugu gaztu behar. Eta nik uste dut, utxunetako bat hori dela, ez? Sarreran asko gustatu jat, egin dozun sarrera, eta erlijioa eta sinesmenak da mailan hanka haundienetarikoa, ez? Eta horre bai, kontu zarrak edo, nahi baldin baditugu, egukitu behar ditugu. Hiletan munduan eta hor dagoz gauza pilo bat egiteko. Badago gizartean jende bat, igual ekialdeko erlijioetatik datozen elementuak eta inkorporatzen nahi dela, baina ni konbentzituta nago kristautasunak berak emoten dagoela aukera, ez? Helduleku bat izateko, ez? Eta kontua da, egokitu behar dugula igual gaur egungo mundura eta formula berriak asmatu, bai? Baina ez, nik uste dut, erren gabiltzala pixka bat egin dugulako oso mosketa bortitza horrekin, ez? Eta bestelako kontu zarrekin, ez? Eta gure aitonek eta amonek egiten zutena ez duela balio, gugarela listoagoak, postmodernitate honetan, eta hori akatz bada. Ze azkenean erritualak beharrezkoak zaizkigu, ez? Edo zein dela, edo zein erritual dela zuk aukeratzen duzun hori, ez da? Itxiera bat emateko. Hori oso importantea da. Erritual bat edo beste egitea, aurki hutsaken horreri buruz hitz egin genuen, eta argi eta garbi eta 2013 ona ikusten da mugimendu motela, baina hor entzuten dira gauzak eta irakurtzen dira gauzak, jendea, jende gaztia eta egiten nahi direla gauza zoragarriak. Eta pertsona batzu gainera prest gaudela horretan lan egiteko edo laguntzeko, eta ez da gauza niretzako igual ni prest egongo nintzateko olako munduan sartzeko, eta azkenean laguntzen duzu, eta egiten baldin baduzu gauza pertsonalizatu bat, esan naia dukona eta bihotza dukona, aurrera. Horrekin nahikoa litzatek, ez da? Bai. Eta zergatik mendia? Ze toki asko daude hiltzeko, bai? Hirian, esaten duzu, baino zergatik mendia? Bai, azkenean izan zen beste aritxo bat gelditxo zela hor, beste batzu gelditxo dira bai, baina eta nahi nuena, jorratu. Ni oso mendizalea naiz, gaur bertan hortik nator, eta azkenean nik beti esaten dut, mendizalotzen dut bizitzarekin, bizipozarekin. Are gehiago pandemiako garai ilun hauetan. Eta da, arnasa da, da niretzako leku zoragarria.
Kontua da, tarteka gauza gertatzen direla, ez? Niri zorionez, beitu, arlo horretan ez dut inorreuki gertu mendian hildana, baina batzutan pentsatu izan dut, ez? Osa, entzuten ditudanean testigantza batzuk eta, klaro, imaginatu zure taldeko bat, zure ondoan amiltzia edo olako bat, ez? Entzun neban olako bat, behin, eta niretzako izan zen, ni desde luego enaiz joaten horretan pentsatzen, edo nire zera partikularrean, sarritan joaten naiz bakarrik, baina hor dago, eta gainera Euskal Herria oso herrialde mendizalia da, eta hor daukogu, arrobi bat, gauza kontatzeko. Eta esate baterako komentatu duzu Iñaki Otxadolzana, nik uste dut mendizaletasunan alpinismoaren historian, sekula ez dela gertatu olako gauzarik inoiz. Osea, maila horretan. Osea, inbeste jende mobilizatu izana, elkartasun balioa, eta guk beti izaten duguna, eta horregatik plazaratu dugu. Gertatu zen Iñakikin, izan zen, lortu zutela, bera bakarrik eziltzea. Hori da. Eta hori da gure lana. Azkenean egiten duguna hemen kalian. Eta niretzako esaten duzuneak, erreskate taldea etzan arrakastatxoa izan. Ez zuten bizirik atera, hori da. Zuten ekarri bizirik. Baina lortu zuten guztia, eta gainera Iñaki bakarrik etzala hil. Eta hori da, imagina, 7.000 eta piko metrotan. Baldintza horietan. Orduan, arrakastatxoa izan zen. You did what you did to me. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. Iñaki, eutanasiaren aldeko legea aurreko astean ikusi zuen argia. Esan dezakegu ari garela ez, aurrera pausuak ematen batzuentzat, beste batzuentzat akaso ez. Horrek ere, bere ez, kontrobertsia puntua baduelako. Zuk oso garbi daukazu zainketa paliatiboak eta eutanasia gauza bera direla. Ez dira gauza bera, baina gauza bera bilatzen dugu. Azkenean eriotza duina edo eriotza ona. Eta azkenean nik uste dut inorez ezin dela horren kontra egon. Osea, ez da bat ere logikoak. Beste kasu bat, kontu bat da azkenean arretarik ez epintzia eriotzaren kalitatean eta importantziarik ez emotia, behar duen garrantzia. Baina eriotza duenean alde edo onaren alde danok gaude edo marko ginateke. Eta bide desberdinak igual jorratzen ditugu. Baina nik esango nuke diferentzia horiek ez direla inaundiak. Dira kontzeptualak eta azkenean da modua, azkeneko hori kudeatzeko, baina ez da gauzala inbeste diferentzia. Kontua da, beste behin, gaizki interpretatutako ideologietatik eta ipini dela kristolako zama bat gainean. Eta nik uste dut, ni oso txiken nintzen, baina abortuan, edo esain txikia, baina abortuan legeakin egin zutena, hortik joan zen. Eta orain lege honekin eta, antzeko gauza bat gertatzen nahi da. Eta badago bai gainera lehia bat, niretzako honeko irreala dana, ez? Osa, azkenean, guria ez badute ondo garatzen, eta egia da, ez dagoela guztiz garatuta. Guria guztiz garatuta eduki arte, bestia etzan plazaratu behar izango, ez? Eta nik hori falazia bada. Guria guztiz garatzeko beharko zan pasatu ez dakiz ema denpora. Eta gainera, igual sekula ez genduen lortuko. Osa, benetan nahi dugu moduan euneko eun bat edo hori ez da existitzen. Euneko eunak ez dira existitzen. Berez, edo euneko zeroak, ez? Orduan, azkenian dira aitzakiak. Aitzakiak, benetan debateari aurre ez egiteko. Eta lehenago komentatu duzu, eta, klaro, legea etorri da berandu pertsona eta familia batzuen dako. Batzuk ditugu buruan, ez? Batzuk mediatikoak izan direlako, eta hor egon direlako borrokan, eta nire ikuspuntutik desde eta nire izenean hitz egiten dut ongi etorria, legea.
ezkenean zenbat aldiz ez, saiatzen gara agian gure berekoitasun horretatik, ez, nahi ez, baino maitasun berekoi bateatik, ez, hartuta esan ez, hemen geratu dadian erekin, ez, naiz eta sufritzen egon, ez, luzatu egiten ditugu biziak, agian goak aso gu bakarrik ez gelditzeko, baino horre bai, heriotzarako prestatu behar direnak ez dira bakarri momentuan doazenak, denok lehenago berandugo joango gara, alegia, baino gelditzen direnak ere behar dute agian guzti hori, ez da, ernaldu eta toki bat eman. Bai, nik esango nuke inkluso bereziki. Ze hiltzear dagona, sarritan ez dago ja bere buruaren jabe, gaixotasunagatik edo medikazioengatik, eta prozesu hola garbiak hiltzear dagonak kontziente dela, eta bar, ez direla inbeste, ez? Ez direla inbeste. Baina inguruan dago zanak beti kontziente izan behar dira honena, ez? Orduan egon beharko ginateke prest horregatik danok, ez? Azkenean ez dakigulako gure maite ditugunen azken arnasa noiz izango dan, nola, nun, orduan hobe izango genuke beste gauza batzuk bezala naturalizatzea. Eta oso importantea da, oraintza esan dozuna, oso importantea. Eta azkenean euste hori oso humanoa da, eta oso ulergarria da. Azkenean iristen da momentu bat igual konturatzen zarenean jazta, ja nahikoa dela, eta baina bueno, da prozesu bat, eta azkenean. Gaur, efemeridetan aipatu dugu, Akira Kurosawa gaurko egunez jaio zela. Eta zuk, zure Cuidados Paliativos izinen lanean, aipatzen duzu Akira Kurosawaren Bibir filma. Ze mototako analisia egin zenuen lan horretan? Esaten duzu Wikipediako artikulu baten edo... Ikusi dugu argitalpen bat egin zenuela 2018an. Cuidados Paliativos y Cine, una actualización comentada de la producción relacionada desde mediados del siglo pasado hasta la última década del actual. Jesús. Bai, oso luzea. Luzea da, bai. Bai, hori gainera, bueno, hori egin gendun aldizkari baten ditzen dena Revista de Cine y Medicina. Dala niretzako, bueno, pues zoragarria, osea da mi munduak eta gustartzia. Eta azkenian, bai, hor saiatu nintzen, blokeka eta pixka bat aztertzen eta egindan guztia, ez? Eta ikusten da, lehenago aipatu duzue, poliki gauza mugitzen nahi direla. Eta esate baterako umeen munduan eta igual lehengo, bueno, pues Disneyko pelikula batzuk eta baina igual azken urteotako handienetarikoa da Up pelikula. Up, bai, zederra den, Oso, eta doluari buruz eta jorratzeko eta zoragarria da. Fijatzen badi masarie, azken aldiotan urtero edo beti ateratzen nahi dara baten bat, ez? Koko izan, edo azkenekoa ez dodaren ikusi Soul bebai. Ai, oso derra da, gomendatzen dizut. Ba, ikusi behar da. Bai, oso ondo dago. Hori apuntauta dekot. Eta gero, fikzioan, bueno, pues pixka bat egingo dugu apologia euskal zinemana, eta esate baterako urte berri hon amona, egon zan klabe pixka batu humoreskuan. Eta gero zoragarria nire ustez hasier altunan amama. Eta zelan errituei buruz eta zelan gertzen den mursego bere biolontxeloakin baserri horretan eta egiten agur zoragarri hori eta bueno, erabat, eta loreak bera, por supuesto. Loreak zelan planteatzen dauan eriotza berakin lotutako 3 ikuspuntu desberdinaz. Orduan, eta aipatu ditudanak dira, pues azken 10 urte hauetakoak, ez? Eta orduan mugitzen ari dira gauzak, zorionez. Gure entzule batek esaten digu, guztiz ados, naturalizatu behar da, beharrezkoa eta ezinbestekoa da. Tira, bagurtu horretik, Iñaki Peñabandrisi galdetu beharko diogu, ari gara, zinearen inguruan, baina, bueno, pelikula konkretu bat, eta zitzegitera etorri da bera, eta bueltatuko gara, mendian hil, irian hil, nun ikusial izango dugun, esango neko oraindik Troba Zinemetan Donostian egun pare bat gehiago bat direla ikusgai. Prinzipetan. Prinzipe, markatu. Prinzipetan, nun baita gertzen da Troba, baina Prinzipetan ostegunen arte. Eta gero ja herri egongo da Murrion ostiral honetan, eta apirilen egongo da Zaldibarren, Aramaixon, 3. emanaldia gainera, eta Antzolan. Baina, bueno,
justu nik uste dut, kalkulatzen dut ekaina baino lehen, eta oso motel doia virusagatik, baina batez ere, baina nik kalkulatzen dut ekaina baino lehen mugituko dela ja deikari dira beste toki batzutatik, eta bueno, zorionez. Eta bueno, Zarautzen me bai, maiatzean, Menditurre me bai, egongo da. Gasteizen el vivir con voz propia barruan izango da, ez? Maiatzaren 26an. Bueno, beraz badaukagu zer jarraitua da nola ikusia, eta arteman.eusek badu bere webgunean Mendian hil dokumentalaren proiekzioen zerrenda, bertan guneratzen joango dira, baina argituta truebanez, Príncipe Zinemetan izango dela Donostiako proiekzio hori, azken egunetan ikusi izan doin bat jendek, eta oraindik etzira arte, ostegunera arte okerezpanaiz ikusgai izango dutela. Uste dute agurtzea gordo iritzen ari zeigula? Bai, eta gogorarazi azkenean bizitza eriotz txikiez josita dagoela, eta hoiek ere aurrera eramaten ditugu, eta ikusten dugu askotan argia, ez, hoien ostean, eta, bueno, bestelako eriotza ere badagoela, baino denon artean agian, ez, adostu dezakegula nola bizi nahi dugun, eta beldurrez ez behintzat. Einaki? Por supuesto. Mila esker. Plazerra, dokumentala ikustera joan zaitezte, mesedez, altxor txiki bada, edo handi bat, bakoitzaren irudipenean, eta, bueno, eskerrik asko, eta jarraitu dezazula horrelakoak egiten behar da, eta honen inguruan solastu. Vale, mila esker zuei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Goi hori 8 txikian. Idoia ez dakit nola ongoan, baina ni gaizki nao, triste nao. Triste? Asarre nao. Aiba. Ez asarre ez, triste nao. Ui? Zatik? Gaur postaria ez da etorri. Ara! Horrek esan nahi du, edo ez dituzuela postalak idatzi, edo postaria logeratu dela gaur goizean. Baina ez da etorri eta nik postalak jaso nahi ditut. Dakizuen bezala, abian da gure postal lehiaketa. Oida! Olaxe. Jarrera. Olaxe. Badakizue, gure postal lehiaketak zertan datzan, eza? Zuek postalak bidali, guk gustokoen aukeratuko dugu, eta oberenari, politenari, beresienari, kafe makina bat bidaliko diogu. Ili kafe makina puxka. Kafe makina bere osagarriekin eta produktuarekin. Adibidez, Maitenak deskafeinatua hartu ohi du. Guk batzuk hemen denek ere ez. Guk normalen kafeinakoa, batzutan kafeinari gabeakoa ere bai, ondo etortze zaigu. Badira xigor txokolate deunak badaude. Badaude? Bai.
Txokolate dun, nola ditzen, kapsulak. Bai? Eta ez ditugu ekarri hori indi? Seguro. Ba, ni zainago. Bota du. Ilirenak bai? Uste dut baiet. Ui, ez dut ezaren kompetentziarekin nazten hariko. Baizea. Alare gauzat esango izut, kafe makina kafea egiteko dago, Bai, baina nik ez dut izan. Gero, bai, gero txokolatea egin eta horrengo kafeak txokolate zapore aukera. Suitzatik iritsi da postaria, Suitzatik ekarri digo. Berak. Inigo. Beno, basandakoa, bigarren kafera bidali zuen postalak, 20.000 posta kodera, Tolosara, Euskal Herrira, eta zerrixa. Guk postala jasoko dugu, erakutsiko digu gure entzulei, epatuko digu zer dagon bertan, eta bide batez, aukera izango duzue kafe makinera bazteko, eta goiurik bai izatuko digu oraintxe, txokolate eta guzti. Ez, nik esan barruna da, gaur martxoak 23 dela, eta martxo bukerarako bidali berditu zuela zuen postalak. Harin ibili. Asko iritsi diraia eta bestela aukeratzeko arazoak edukiko ditugu. Beraz, martxo bukaeran itxiko dugu lehiaketa hau, eta apirilean edo... Azken eguna orduan, martxoaren 31 edo martxoaren 31 bidali dena. Martxoaren 31 bidaltzen baduzu, onartuko dugu, utziko dugu egun batzutako epea, eta apirilean egingo dugu gure lehiaketatxoa, eta streaming bitartez erakutsiko dugu, nola egingo dugun, epaimaia osatuko dugu, hemen aditu asko dauzkagu, bai postaletan eta bai kafean, beraz, oso... Eta murtur askoko jendea. Oso politia izango da. Eta mutur finekoa, ez pentsa, Mutur finekoa, askoko eta fine. Baina, hasi idazten, hemen postariaren aurpegi aztuko dudala bestela. Badakizu nola izena duen The Dark Side of the Moon diskoko bigarren kantuak? Ai, ama. Ez. Pink Floyden disko mitikoen bigarren kantuak. A ber, laguntzen dizuen pistonek, Arnasa. Vale, baina Pink Floyda. Breath. Breath. Ez breath da, zai. Breath eta gero parentesi artean In the Air. Breath in the Air. Bai, ze arnasa sartzeari buruz egin behar dugu. Edo, akaso, hobeto esan da, arnasa sartzeari buruz, ez da? Oida. Ze martxoaren 21 igandean, Eusko Apnea 21, Euskadiko Apnea txapelketa ospatu zuten Getxoko Fadurako igerilekoan. Martxoaren 22an, atzo, uraren eguna ospatu genuen. Eta martxoaren 23an, gaur, Euskadiko Apnea txapeldunarekin hitz egingo dugu. Ez dakienarentzat, apnea dualtasun bereziko kirola da. Alde batetik muturreko kirola da, baina bestetik askoren esanetan burua eta gorputza erlaxatzeko balio du. Urpekaritza askea ere esaten zaio eta uretan birika hutsean murgiltzan datza. Hau da, oksigeno tangarik gabe. Aldik eta denbora edo eta sakontasun handienari eutsiz. Eta gurean dugu Euskadiko Apnea txapelduna esan bezala, ea zer kontatzen digun, espero dut urazpian ez egotea. Gari irurita goiena, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, orain, zera gauza bat, esango bagenio, Gari hartu arnaz, galderak egiten hasi behar dugula. Sakon hartu arnaz. Horea, zeingo genuke, 6 minutuko apnea emozionala irratian. Xironean utziko genuke irratia. Oida, irakurri dugu eta esan dugu, bueno, hau igual gaizki dago, datu hau ez da ondo egongo. 6 minutu eta 5 segundo egon zinen urazpian? Bai, gara da, bai. Wow. Bai, asko txuriuten zaigu, nik ez dute buruan sartzen. Baina bai, tira. ze gainanik begiratu dut, eta lehengo urteko irabazlea, 5 minutu eta 57 segundu egon zen, beraz... Zorionak. Zorionak, Gari. Bai, errekorra izan duzan, bai, hortengoa. Apnea, kirol gazte bada eta, bueno, urtero asko aurreatzen eta normala da urtetik urtera errekorra gauztea eta hemen behintzat kirol gazte bada.
Hori galdetu behar genizun, saltoa handia dela horrelako marka batzutan, 18 segunduko hobekuntza askotxo dela, baina akaso azalpen horrek ere azaltzen du, baina kontatu beharko digu Garik, Juri, Maitena, Garazi, nola murgildu zen, ez da hitz egokia hori bat ezean, apnearen mundu honetan, nola mantzio norbaiti hortan aritzeagatik? Bueno, hau dena dator urpeko arrantzatik. Urpeko arrantzan hasi nitzanik, hor aritzen eta guztua, eta urpeko arrantzan dakizunez, ez dakinantzako, apnean iken da, neopreno bat eta aleta batzukin, eta apnean iken da arrantzan fusil batekin. Eta, klaro, apnea hortikan hasiz, piztinan ere, neguan giro txarra da honen, eta temporal handi datozkinen, eta itxasora junezin degunen, sasoia mantentzeko modu, bada piztinan apnean aritzea, eta, hortik hasi, eta txapelketa bat horren dela 2 urte zegoela eta apuntatu ginen, eta, lehen urten berriz apuntatu ginen, baina ja lehen urten COVID etorri zitzaigun, eta hori dana zatu zen, eta urten berriro. Eta, hortean, ondo, zo gustora. Hoixe galdetu nahi genizun, COVID-a dela eta nola entrenatzen duzu? Horixe pentsatzen eri zen. Igerilekuk gehien irikita egon dira. Txandak hartuta, eta, bere protokolokin, ordu bete gehienez, eta, bere protokolok eta txanda hartuta itzorduak indaula, irikita ondia demora gehienen. Orduan, aldeotatik nahiko ondo, ez daude kejatzeko. Zuek Gari nik txisterretxe egin behar dut, baina kontagiatzeko arrisku gutxi, 6 minutuz baina arna sartzen baduzu. Bazkaltzen ari ginela, Maitenak bota du galdera bat, eta ezagit gogatzen den, baina galdera hona zan. Zertan aritu zenean pentsatzen 6 minutu horietan? Gauza askotan. Pentsatzen unes amartzen. Lehenengo eta behin, gorputza erlajatzen saiatu. Olako apnea bat iken dezunen txapelketa baten, oso nahi baino ordurio zaude, txapelketa da, estres puntu horrekin, eta ezin kiroletan estres puntu hori ez da olain txarra, baina justu apnean, asko kontrolatu behar gauza bada, eta lehenengo minutu terdia izaten da erlajatzeko, gorputza errepasatzeko, muskulo guztiak erlajatzeko, eta handik aurrera nahi betzuna. Batzuk bidaia bat dutela dute, beste batzuk saiatzea txurin eukitzen pentsamentuak edaldu gutxina pentsatzen, hor bakoitza bere zea dauzka, eta gauza bozgarritan eta zera pentsatu, eta hor daue tarte bat esango nuken ni adibidez ez, nire 6 minutuko apnea, minutu terditikan hor lauera, o 3 terdira da momentu bat oso gozoa, ez una olako arnazik behar, eta gero daue azkeneko partea, borroka partea deitzen jauna, hor pentsamentu gutxi, hor aldan aguantatu, aldan relajatuna, eta hola bukatzen da. Txapelketa honetan, uste dut, 2 modalidade egon direla, ez da? Ze desberdintasun daude? Bat da estatiko esango gunak eta beste dinamikoa. Estatikoa izango litzake piztina batean buruz bera jarri eta kronometratze izte paiek denbora aguantatzen du makoitak ez, txandaka, bere paiekin eta bera segurtasuneko urtakarikin. Eta gero daude dinamikak. Eta dinamikan da bi modu. Dinamika izango litzake piztina, 22 metroko piztina baten abertzen bat metro edo zenbat luzte egin dituzun. Eta 2 modalidade dira, bat da aleta gabe lehenengo, zu sartzea zer gabe, betaurrekokin o nahi dezun egin, eta bertzen baluzeik egin. Eta besta izango liteke aletakin. Eta badiru di aletakin olakanbotik ikusita askoz gehien behar dela, baina ez da la markak eta ikusten baituzte alde txikia dau. Aleta gabe edo aletakin, marka alde txikia dau. Zergatik, aletakin oxigeno gasto ondia daulako hankakin, eta hor dago diferentzia. Piskat gehiagia aletakin normalen, baina ez da oso diferentzia hondik. Hori da, 2 modalidade, estatika eta dinamika. Aizu Gari, eta entrenamendua aipatu dugu, entrenatzeko gaitasuna, uretan aritzeko gaitasun hori, baina nola lantzen duzu hau? Kiroletik, oksigeno konsumoaren lanketatik, apnea hutsean lan eginda, zein entrenamendu prozesua? Benetik pixka bat. Urte guztian zehar, adibidez, arrantzan ibiltzegeanak, gehiengoak arrantzatik gatoz, hor dakau entrenamentu
nahi gabe egiten daun entrenamentu bat, gure arrantza sesioetan, nea pila bat eginez, horre asko lantzen dugu, CO2 biogun tolerantzia handitzen juten da, eta oxigeno gutxiekin lan nitia ere, gorputzak ikasten jutea. Eta gero piztinan ja, 9 kiloetan betela, seriek, eta, bai gorputza, bai muskulaldetik lantzia, eta seriek, hiperkamian dela CO2 altuko zeatan, eta oxigeno gutxiko zeatan landu. Seriek inez. Aipatu duzu kirol gaztea dela, asko zarete honetan aritzen zaretenak Euskadi mailan? Gaina Euskadi esango genuke zala amniako, ez gaude oso fuerte Euskadi amnia asuntoan. Beste komunidad autónoma batzuk adibidez, Valencia dela, o Barcelona, o Cataluña, edo Canariak oso fuerte dira. Askoz lehenagotikan daude eta askoz oitxura gehiago daukate, txapelketak eta eiteko, eta askoz jende egiten. Euskadi mailan, ez gara gehiagiet. Txapelketa honetan ez dakit amasei bat presentatu ginean, gero pare batik dela kaleintzen, baina, adibidez, guain dela 2 urteko txapelketakin konparatuz, ez da neskaik presentatu, 2019, eta guain lau kartu de parte, bosteuen parte hartzeko, baina azkenen 4 neskak hartu de parte, eta horrekin neskaik klasifikazioa da, eta aurrea, bizkanaka. Gure entzuleek hemen txatean komentatzen dute, galdetzen digute, ea guk zenbat aguantatzen duzuen urazpian, eta beste entzule batek esategu, nik oso gutxi urazpean ezin da hitz egin. Eta besteak dio, estatikoa estanari referentzia eginda edo, nik urazpiko igerilekuan jun eta etorri 50 metro. Bueno, hori amatorrentzako ez dago gaizki, ez? Esan un rekord gutxi. Gaizki, ez. Niko 25 egiten dut hori, eta hastakeri bat iruditzen zai, 50 metro. Ostras. Esan kontaktatzeko gukin, eta Eibarren larumatetan oso talde politia gau internatzeko, eta espero gurekin internatzea. Ibila, hartu hortxe datuak, garirekin harremanetan jarri, eta pasako dizkigu gero ibilari. Hori da. Aizu gari, komentatu duzu, badagoela tarte bat gozatuta dena egiten duzula. Ni horrek egitu nahu, eta ikaragarri gustatu zait ideia. Bueno, badago zerbait hor meditatiboa ere, ez? Egongo da, zer zehazki sentitzen duzuna, eta gero, hori guzti hori eramaten duzu zure bizitza, eguneroko bizitzara, ze pentsatzen dut egon momentu batzuetan egongo direla, itxon nahiaoko zenukela, ez? Beseguz egoeratan egon baino, eta gian horra bueltatu zaitezke? Beti esaten da, amneiztak asko lantzen dugu relajazio puntu hoi eta zen momentu hoi mantentzea, eta beti esaten persona lasaiak, gure buruan kontrola duen persona gehala, hori lantze deunak. Eta eta gozatu, asko, amneak badu puntu bat oso, plazerra hundi bat ematen duna, eta oso zaila esplikatzeko lortzena sensazioa. Gehien bat, erresago da sensazioa lortzea itxasuan, adibidez. Jetxira bat itzen. Itxasuan da, jeiztezea zu metro batzutara, eta hor lortzen dezun sensazioi amnean, arnasa behar ez dezun momentu hortan, da izugarria. Claro, nik hori probatu nuen behin, baino nintzen horretara iritsi. Lehenbiziko minutu terdian gelditu nintzen. Nire barne borroka horretan. Politia ederra da, kontraktioak edo arnasteko gogoi etortzeizu daizun arte. Orduan, momentu oso politia da, oso ederra. Zoze behar du, bestela. Eta sufritzea dela. Beno, aizu, eskerrak eman dizkizugu, gari, gurean aritzeko tarte hartzeagatik, entrevistak iraundu, zuk arnasik hartu gabe iraun dezakezuna baino gehiago, beraz, ondorioza dezakegu, izketan hobeto moldatzen ziala arnasik gabean baino. Naiz eta, hortan ere trebea bazaren, hori ez du
Ez du bukatuko. Gari irureta goiena, Euskadiko apnea 21, Eusko apnea 21, Euskadiko apnea txapelketako txapelduna. Nastu naiz, ni txapelen artean, mila esker, eta aizu jarraituko dugu gertutik zuen errekorrak nola aurrera egiten duten ikusten, eta azken urtean 18 segunduko iraupen olzatu baduzue, etorkizunean zer gertatzen, eta gure entzuleren bat animatzen balin badere, nahiko du gero copyrighta, gurera entrevistak eta egitera etortzea, eta horrelako gauza. Gu kirol orokorrari buruz ez dugu asko hitz egiten, baina pentsa, apnea gustatu zaigu. Bai, gustatu zaigu, asko. Tira Gari, mila esker eta nahi dudun arte. Ondo, eskerrik asko. Agur. Galdetu digute, entzuleek, ea guk moldatu gote ginateken urazpian edo zerren azpian, eta hor proposamenak agertu dira, eta uste dut gure urrengo gonbidatuak urazpian ez da baina kaso tinta inguruan erresago ikusten duela bere burua. Ez da tintan murgiltzea inoiz egin duen zerbait den, baina akaso bera hor erosago sentituko litzateke, baina garazik esplikatuko digu, azalduko digu zergatik. Komikiak denak ezagutzen ditugun marrazki historioak dira, batzuetan testuarekin eta beste batzuetan gabe. Aintzinatik existitu dira, naiz eta formatua aldatzen joan. Lehenengoak dira horma pintura egiptoarrak edo grekoak, erliebe erromatarrak, elizetako beirarasak, gaur egunan ezagutzen ditugunak berriz liburu formatuan dauden marrazkia historioak dira. 1946 urtean, imprentaren sorrerarekin, eta 1789 urtean, litografiarekin marrazkien erreprodukzioa masiboa hasi izan, eta handik aurrera komikien erabilera pixkanaka mundu osoan zabaltzen joan zen. Gaur komikiei gerturatuko digun euskal komikigilea dugu gurekin bigarren kafea estudioan. Iñaki Martiarena edo Matxin izenarekin ezagutzen zaio. Itxaldi garaian ekin zion Klak komikiari, argituratutako azkeneko lana. Baina aurretik ere beste zenbait lan egin ditu. Gaur Klak komikiaren, bere ibilbidaren eta komiki munduaren inguruan arituko gara. Lehenik eta behin eskerrik asko Iñaki edo Matxin. Matxin, bai. Arratxalde honetan, gitorri bigarren kafera. Gauza bera, eskerrik asko, bai. Aizu, Matxin, adia dizegoen zure informazio guztia aztertzen, edo horrela buruarekin hasi da. Iritsi da puntu bat buruari horrela baiezko egiteari utzi diola, ez dakigu, zerbait gaizkizegoelako edota informazio gehiagizelako, bueno, tiro. Eska honek asko prestatu dugu. Sarreratxoa. Ta bueno, pixka galderekin edo haste, noiz hasi zinan komikile munduan murgiltzen edo? Bueno, lehenik hori zaletasuna, ez da, txikitatik joera izan dut, marrazteko eta gero historiak kontatzeko, eta esango nuke, ondoren ohartu naiz, terapeutikoa izan dela, ez da, diote lehenik, txikitatek ja nire barneko mundua antolatzeko eta distraitzeko eta gustora goteko, eta gero ohartu gabe, ja gaztaroan, profesionalizatu nintzen, prentsan, euskarazko prentsan, aritu nintzen egunkarian, eta ja hori izan zen jauzia, baina lehenik terapeutikoa izan zen, bai. Ze polita hori, ez? Askotan esaten da baita, marraztea jende askorentzat terapeutikoa. Eta, komentatu dugu ez, Klak dela zurazken komikia, eta nola izan zen komiki honen sortzeko ideia?
Beno, estres egoera horretan, ez da, udaberriko itxialdi horretan, pues, nire artean, zer egin gote dut, egoera honi eusteko edo hobekien egoteko, eta, bueno, gorduan marrazten aritu nintzen, proiektu desberdinetan, eta hasiera batean ez naukan asmorik argitaratzea, baina gero hartu nintzen, bazela historia bat egitea, kasu honetan baitzik gabekoa, zeren eta, bueno, aurreko proiektua, Belardoren liburua, arek hitz asko zeukan, kolore asko, eta nire artean, bueno, hoen egingo dut, beste muturrera jun ez da, eta hain zuzen ere, mutua egin nuen, eta azkenean, bueno, erraza izan zen, editoreari bidalenion, eta Makin, guretzat itzik etzuen behar, ze hasi orduko irabazi gaitu, kafe makinat ikusi dugu, iriki orduko, eta esan dugu, tira, nola ba, itzik ez du behar, kafearen usaina hartu dakioke hemendik, eta ez du itzik behar, txoratu gaitu, hasi orduko. Eskerrik asko. Eta bueno, esan duzu ez, hitzik ez dagoela, baino irudiak daude horregatik handa komikia, eta dena zuk egin duzu historia eta irudiak zure lana izan da bakarkakoa? Bai, noski, bueno, esan ohi dut komikia dela paperezko zinema, ez da? Nolabait ere, pues, hau izango litzateke storyboard bat. Storyboard bat, hori da. Orain ingeles asko hitz bada, baina tira, hartu irudiak eta taka, bata bestean atzetik, eta orduan, hori nik neuke sortu nuen, gero jakina, inkonstienteki, ditugu gure referentziak, ez da, behar bada zinema mutuko humore komiko hori, maite dugu, ez da, edo, bexiator autoridadeari irri egitea, ez da, hori komikian agertzen dira zera, guardiak esango nituzke, eta orduan, pixka parra egitea, baina nik neuke dena sortu nuen, eta hortan, gozatu nuen, eta gero harrera oso naukidu, eta gero, berala igorri nion editoreari, eta hoxe, paperezko zinema da, bai. Gure entzule batek dio, haupa Matxin, fenomeno, Belardoren zinta batek 8 urte daramatza nire sukaldean. Eta hori Ardo Beltzak dio, eta Mutur Beltzak dio, Belardo! Eta arkako xok dio, nik maite dut Matxinen barrea! Eta Ardo Beltzak zeinean mozkortzen den botika txarra. Eta horrela bat abestaren atzetik, denak erotuta dauzkazu. Bai, Ardoa zer esan ekartzen du, beti. Etorriko dira berriak horri buruz, baina orain klakari buruz aigea, eta bai. Gero azkenean, nik uste aldugun bezala egiten dugula, eta oso polita izan da egitasmo hau, eta hor gabiltza. Kontutan izan, zubilan egiten dugula, ez da, alegia hitza eta irudiren artean egiten dugu alako zubilana, alde batetik lan egiten dugu hitzarekin, eta bestetik irudiarekin, orduan hortaz nik uste dut hor daukagula, hor dakatela doaia, behar bada arrokeria puntu bada, baina kontxo batzutan lan egiten dut gehiago hitzarekin, bestatzutan irudiarekin, eta hori da, eta zuk esan duzun bezala, hori hau kopiak egiten dira, eta hau da arte, esango nuke kaleko artean nola baitere, ez da, diote beti egon da aurrerizi asko egon dira komikiari buruz, eta bain nuen gogoa nolabait ere adierazteko badela egitea komiki bat, kontxo, beti ere baduen alako esango nuke eduki bat, edo oraindik ere aurreritziak daude, eta horri esker, eskertzen dizuete aukera ematea, eta nik uste gaur-gaurkoz komikiari buruz ari dela pixkanaka zaletasuna zabaltzen, eta anistasun bat ere ikusten da, ni ere saiatzen ez grafismo desberdinak erabiltzen, hain zuzen ere ikusteko anistasun hori, anistasun grafiko hori, gaur egon puri-purian dago kultura visual hori. Naiz eta, momentu enten izketan harinez, etengabe, behar bada horregatik. Aizu, aipatu duzuzuk parekotasun zinematografiko hori, aipatu duzu storyboardaren edo zinema paperera eramatea dela egiten duzuena, baina zinearen iropenetan ere murgiltzen zarete komiki gileok, zezuk ibilbide luzea daramazu, hainbat euskal edabietan esan da bezala, baina hor, iraupenetara ere, tiratik komikiraino muga asko gainditu behar daude, eta esparru ezberdinetara edo iraupen ezberdinetara egokitu, ez? Eta hor ere egongo da, historia kontatzetik eta marrazteko modutik aldaketarik, ez?
Bai, noski, gero, bueno, ni nere zeatik, nere talaiatik hitz egiten dut, noski, ni nere marrazkigile edo, esango nuke, bueno, nik nere kasuan egile bezala ikusten dut, bueno, iruditzen zen nere burua, batzuk izango dira guztiz marrazkilariak direnak, baina igual historia kontatzeko hankamotzak, baina nik nitaz hitz egiten dut diot, bueno, idabokien dakitelako ez, eta esango nuke, pues nere kasuan, pues historiak kontatzen ditu dala, eta erabiltzen dudala marrazkia, ez da? Eta erozuk esan duzun bezalaxe, noski, ibilbide honetan genero desberdinak erabili ditut, ez? Nere bilakaeran, pues hasiera batean gaztaroan, etorri ginen underground mundu horretatik, aldarrikapen mundu horretan bizi ginen, ez da? Duela markada batzuk, eta hor aritzen nintzen bereziki, pues, sprint lanetan, ez da, prensa lan egiten nuen, eta hori izan zen nire eskola, ez da, bereziki humore grafikoa eta tira formatua, ez? Eta ja, jakina, ja liburua etorri da ondoren, ez da, pues igual 3-4 urte Zarrakamalda argitaratu nuelarik, hor ja izan zen lehen liburua, eta hor ja, pues esango nuke, pues bueno, ja labur metraiatik, pues ja luze metraira jauzin genula, ez? Eta orduan, pues kasu honetan klak ere, bueno, hori jakina gero publikoak esango du, ez da? Pues esango du, ez? Baina esango nuke klak dela jan loabitere beste luze metrai bat, Eta, bueno, guk ere, pues jarri gara pixkate horri gustu hartu diogu, baina gaurkoz ere jarritzen dute sprint lanetan egiten, Baina, bueno, hor gabiltza aldugu bezala, bai. Bueno, eta klakeri buruz hitz egiten guk ikusi dugu, erakutsi diguzu komikia, eta pixkat entzuleak edo jakiteko edo, nolakoa da, ze historio kontatzen du, baita txuri beltzean aukeratu duzu egitea historio hau, zergatik? Beno, askotan egia da, sortzen degunean edo prozesu bat azten degunean, kasu honetan klak da ondorio bat, esan nahi dut, bueno, estres egoera horretan ginelarik, esan nun, bueno, zer egin behar den, hobeto goteko, edo gustora goteko, edo ez, orduan kanalizatu nuen, bideratu nuen ezin egon hori, ez da, eta, bueno, humorea da dudari gabe, nire kasuan, lanabeza bat, ez da, lantresna bat. Gero zurita beltze, bueno, alde batetik izan zen Belardoren ajea nuen ezkero, ez da, eta Belardo logo asko dago, edo Belardo zale asko dago, eta ura beti kolorez dago egina, eta aurreko liburua alakoxa izan zen, haundia, kolorez, eta gero izjoko askorekin, eta nire artean asmoa banuen, horren beste aldera joateko, ez da, itxi gabekoa eta zurita beltzez, ez da, eta gero egia da, itxialdian egin nuela, alegia, 40 bat egunetan, gero jaudaran eman nion azken ukitua, orduan, denbora asko ere ez neukan, ez, izan zen bulkada bat azkenean, eta behar bada, nire lan aiteko modua ere bada, ez, bulkadari kaso egitea, ez, beste gile batzuk behar bada, igual dira hor, laborategian sartzen direnak, eta gonten direnak hor, borbor pixkat bueltak ematen proiektuaren aldiz, pues bueno, bulkada horri kaso egin nion, ez da, eta gero, pues bueno, humore egitekoa, eta bueno, hor, bai naukala gogoa, esperimentatzeko, ez da, eta egia da lan hau ere badela esperimento bat, esango genuke behar bada ez dela, lehen esan dedan bezalaxe, komiki, esango nuke anistasun handia dago, eta nik aldarrikatzen dut norberak baduela bere komikia egitea, ez dela zertan marrazkilari ona izan behar, maiz, oraindik ere nahazten da, marraztea ondo eta historiak ondo kontatzea. Eta nik aldarrikatzen dut, garrantzitsuena dela norberak bere baitan izatea zer esana, ez? Eta jakina, erabiltzen duzu marrazkia, baina bi gauza desberdina dira, ez? Orduan kasu honetan, bai saiatu nintzen eta pixkat esperimentatzen eta plano desberdinak erabiltzen, ez da, lehen planoa, plano orokorra, itxigabekoa, eta bueno, hori da nire ekarpena. Gertatu zaigu, gonbidatu guztikin, beti egin nahi deula, behaiek komentatzen dutena. Apnea egiteko gogoa sartu zaigu, oain ni lasaitu naiz, ze esarraz konfute ondo marrazte historia ondo konten, nik ez ondo marrazten, baina no, igual saiatu nahitek. Hemen bukatuko dugu, errenazimentuko artistak izatea. Baina hori beti pasatzen da pasio dauken jendekin. Pasiorik gabe, ez genuke gogorik izango, ez? Baina inbeste pasio eta inbeste artista ditugu gurean. Bueno, eta zuk azkenean
komiki mundua do gertutik ezagutzen duzu, eta zuk ustezu azken urteko teknologiak eta sare sozialak ere lagundu dutela gizarteak komikiak gertuagotik ezagutza, ze orain askotan ikusten dira, sare sozialetan, marrazki txikiak edo komiki motzak, eta horrela ikustezu gizartea gertuago duela komiki mundua? Bueno, kultura bisuala batez ere, eta gero jakina desberdindu behar da, gauz bada, merkatua, esan nahi dut, profesionalen kontua, edo diote, liburu gintzari lotutako kontu guzti horiek, banaketa, esosa, eta guzti hori da gai bat, eta bestetik da, zaletasuna, edo, zaletasuna, ez da, orduan, dudarik gabe, gaur-gaurkoz, alde batetik daukagu, gero eta, esan idet, kultura bisuala erabatekoan bizi gara, esan nahi dut horrekin, komunikatzeko modua bisuala dela gero eta gehiago, eta hortaz ari naiz, ez da, gero, nire kasuan, alor desberdina daude, alda izan komikia, alda izan ilustrazioa, alda izan zuzeneko marrazketa saio bat, ulertzen, azken batean komunikazioaz ari naiz, ez da? Eta orduan, dudarik gabezuk esan duzun bezalaxe, kultura bisuala guzti sartuta dugu, eta gero, hortan ari gara. Eta gero, jakina, hori ikasi egiten da, diote, lenguaje bat da, ez da? Komikiak irakurtzea, irudiak irakurtzen ikasi egiten da, ez da? Eta orduan, puri-purian dago gaur egun zera hori, komunikatzeko modu hori. Orduan, bat nator zurekin, bai. Eta orain, ja laizter saioa bukatzera goaz, azkeneko galdera pixka zure segitzaileak edo entzunleak edo jakiteko, baduzu beso artean beste lanen bat edo beste proiekturen bat? Bai, eskoakin horre dite. Programa oso bat beharko genuk urtarako, ez da? Azken aldian kafe gehiagi ari gara, nik ez da zer dela eta kafe gehiagi edo premia, edo ez dakit zer den, baina bai, zorionez baditut egitasmoa arron politak, gisa desberdinetakoak, bai komikia, bai, grafikari lotutako proiektuak, eta izango duzu noski horren berri, bai. Hor dugun, bai, hau da, neguari behira, eta gaur egun ere, ari naiz lanean, esparru desberdinetan, eta bai, martxan gabiltza, bai. Hori oso notizia hona da, ez, azkenean, ikusiko dugulako zure lana. Bai, izango duzu. Eta gehiagotan etorriko zarelako. Bide ikasi du Iñaki Martiarena makinek. Guk agortu bartzatugu, plazar bat izan da, baina atxaleko 6 hortxe gainean ditugu, Michael Nymanen musikarekin agortuko dugu saioa, gaurko egunez jaio zen, kompositore minimalista handia, naiz eta abestia honengatik eta piano pelikularen Jane Camden pelikulagatik askorentzat izan den ezaguna, eta horrela agurtuko dugu. Maitena Salinas datorren astertera arte. Plazerra. Beti ez dela? Letra larritan, plazerra. Garazila Salmandoz, zu ostiralera arte? Hori da, ostirala arte. Mila esker Goiuri ez eizarandia, zu bihar arte. Nazkia liberatzen eben inoiz. Eta zuri Makin, mila esker eta nahi duzun arte. Izan ondo. Eskerrik asko, bai. Keep calm and bigarren kafea.